Esna gaitezen. Herritarren eta erakundeen arteko interlokuzio zuzena bultzatzeko sortzen da ekimen hau. Udal eta eskualde mailatik hasita, baina gainontzeko eremu eta maila guztietara zabaltzeko asmo garbiaz. Herritar guztio gara burujabe eta ekimen hau gauzatzera deitzen zaituztegu. Bakarrean, zein laguntasunean. Horretarako eskaintzen dugu jarraian entzungo duzuen testua. Bakoitzak bere erara erabildezan. Aukera ireki eta unibertsala da oraingo hau. Erakunde publikoen arduradun agurgarriok. Gu geuk eta mundu osoak bizi ditugun muturreko egoeraren aurrean, sentitzen dugun kezka ezin larriagoa adierazteko zuzentzen gara zuengana. Mundu zabal osoan zehar antolatzen ari den jende arruntaren parte gara. Oso baldintza latzetan biltzen ari gara Euskal Herriko gero eta toki gehiagotan azken aspaldi honetan. Ohiko bideetan agertzen ez den hainbat informazio eskuratu dugu aspaldiranik, eta harrigarria egiten zaigu esandako informazio horren gehiena nola behin eta berriz zentsuratua izaten ari den, ikustea. Sare sozialetan zentsuratua, eta baita komunikabide orotan ere. Horretan, izan dezake zerikusirik komunikabide guzti horiek 4 edo 5 enpresa nagusiren esku izateak, oso jende gutxinen jabetzan biltzen direlarik denak ere. Badakigu gauza bera gertatzen dela energia, osasuna, hezkuntza, medikuntza, ekonomia, zientzia edota beste hainbat eremu estrategikorekin. Zeu eta zeure talde laguntzaileko partaideekin bilera bat izatea eskatzen dizugu. Geure esandako kezka ezin larriagoen arrazoiak zeuenganatzeko geure babesgabetasunarekin batera. Egoerari dagokion premiaz erantzungo diguzuen itxaropenean agurtzen zaituztegu. 1001 esker aurretiaz, hainbat hiritarren izenean.